Bueno, joan zen astean, Eusko Legebiltzarreko Osasun eta Kontsumo Batzordean, Osasun Sailburuak, Rafael Bengoak agerraldia egin zuen. Osakidetzak dituen beharrizanen maparen lehenengo zatiaren inguruan hitz egiteko. Testu inguru horretan, Euskal Autonomia Erkidegoaren paziente supakutuen inguruan dauden berrizanak zeintzuk dira azaldu zuen. Osakidetzak egin duen azterketan arabera beharrezkoa da Euskal Autonomia Erkidegoan zainketa aringarriak edo errehabilitaziokoak emateko azpiegitura bat. Paziente horiek gaur egun, naiz eta beraien gaixotasuna zaintzeko jarraipena egiten ari diren edo sendatze bidean dauden, akutuentzat, gazteleraz paziente agudo, erreserbatutako oheak okupatzen dituzte. Sailburuak egindako txostenean, pazienten nolakotasuna, pazientek tratatzeko beharrezko dien baliabideak eta mota horretarako ospitaleak beharrezko diela azaltzen zen. Ospitali horiek ere, beste zerbitzu batzuk izango zituzten, noski. Konkretuki, azpiegitura horiek honetako balioko luke. Egonaldi ertaineko ospitalizazioa, kontsulta ambulatorioa, prozeso kronikoentzako eguneko ospitalea, urrutiko interkontsulta eta komunikazioa. Azken finean, honegaz adierazi nahi dugu, gabiltzala ospitalen azpiegitura baten inguruan berbetan. Horrela, egindako txostenean osasun zerbitzu horientzat dagoen eskaintza aipatzen da, eta 3 lurraldetan gabeziak daudela nabarmentzen da. Eta Bizkaian, azpiegitura ezartzerako hurrengo 3 kokalekuek proposatzen dira. Azpiegitura berriak, osasun bi, bertan osasun zentro bi, bertan aipatzen dira, beharrezko dira, 100 edo 110 oherekin, batetik ezkerraldean katerri zonaldean konkatzea komeniko litzateke, eta bestetik barrukaldeko eskualdean aurreikusten da. Barrukaldeko eskualdea, Osakidetzako eskualdean barruan, Durangaldea, lehen esan duan moduan, Durangaldea, Arratia, Lea Artibai, Gernikaldea, gune horretan kokatzen da Osakidetzaren barrukaldeko eskualde hori. Azpiegituren kokapena proposatzerako orduan, eta hau da garrantzitsua, ondorio batzuk atera ziren ikerketa honetatik, baina gero noski azpiegitura batzuk aipatu behar ziren, nun egingo ziren inbertsioak. Bueno, azpiegitura bakarra hori ikusten zela esan zuen sailburuak, eta Eibarren kokatuko zela. Azpiegitura horrek Durangalderako ere zerbitzua emango lukelarik. Aralarren uste dugu erabaki horrek ez duela oinarri teknikorik, ez dela hartu arrazoi demografikoei kasu eginez eta ez direla kontuan izan garraio irizpiak ere ez. Uste dugu dudabarik kokaleku zuzenagoa litzatekela azpiegitura hori Bizkaian egotea eta konkretuki Durangaldean kokatzea. Gainera, uste dugu egokia dela ospitale berria Jurretan kokatzea, eta esaten dugu nun pentsetan dugu, EITBek zeukan egoitza zaharrean. Guretzako eta Lea Artibai ikuspuntutik esan behar duguna da, gaur egunin dagoen zerbitzuetatik mejora handi bat izango litzatekeela urratuko bagenduke zerbitzu hau Durango aldera. Momentu honetan, bai markinetik eta batez bere Ondarru eta Legetio ingurutik, ospital batera aurreratzeko Galdakanako ingurure joan beharra daukagu. Eta hori suposatzen da, praktikamente 60 kilometro mobitu beharra.